Kaixo, bideo honetan ebatzi ingo dugu liburuko 59. orrialdeko laugarren ariketa. Aztertzen badoguz, edo, ikusten badoguz apur bete enuntziadoan agertzen diren ekuazioak, ikusten doguz danak direla ekuazio bikarratuak. Zergaitik ekuazio bikarratuak, daukielako alde batetik agertzen jakie gai bat laugarren mailakoa dana, bai? Gero, daukie bigarren mailako bat, eta batzuk bai, beste batzuk ez, gai askea. Bai? Orduen, horrela identifikatzen dugu ekuazio bikarratua dela. Bai? Ez da agertzen lehenengo mailakorik, ez hirugarren mailakorik, bai? Printzipio, sepatzi aldoguz, era desberdinetara. Vale? Ekuazio bikarratu bat ikustagaitik ez dugu zetan batzi behar beti prozedura berdinagaz, hau da, ekuazio bikarratu klasean ikasi dugun prozeduragaz. Aztertzen badoguz, adibidez lehenengoan, ikusten dugu, bi gaietan badagoala biderkagai komuna. Bai, orduen, kasu honetan simplifikatu egiten dugu, askoz be errezago bihurtzen dugu biderkagai komuna ateratzen badugu. 3x karratu izango litzateke, beraz, bider x karratu ken 4. Vale? Orduen daukagu faktorizatutako ekuazio bat. Oraindik ere nahi badugu faktorizatu aldugu gehiago. Bai? Polinomioetan ikasi duguzan metodoekin. Hau da, x karratu ken 4 oraindik faktorizatu daikegu gehiago, adibidez, laburbidezko formulak erabiliz. Beraz, 3x karratu, bider x gehi bi, bider x ken 2. Hirugarren laburbidezko formula jarraituz. Vale? Hemen daukagu faktorizatutako polinomio bat lehenengo gaian edo faktorizazioaren bitartez ebatziko den ekuazio bat. Vale, beraz, biderketa baten emaitza 0 bada, esan nahi dau biderkagaiak 0rekin berdindu aldo guzala. Bai? Orduen daukagu 3x karratu bardin 0, bai daukagu x gehi bi bardin 0, eta x ken 2 bardin 0. Eta metik ateratzen duguz emaitza desberdinak. 3x karratu 0 bada, esan nahi dau x 0 dala, eta soluzio bikoitza dala. Vale? Berretzailea bi dalako. X gehi bi 0 bada, x da 0 ken 2, beraz, minus 2, eta x ken 2 0 bada, x berdin 2. Honek dira daukaguzan emaitzak. Bueno, beste modu batera be, posible izango litzateke, bai? Atera dugunean biderkagai komuna ja hemen, 3x karratu, bider x karratu ken 4, esan aldugu, berriro bultatu lehengo ideiara ez, biderkagairen bat 0 bada, vale? Eta hemetik ebatzi, alde batetik, 3x karratu berdin 0, edo bestetik x karratu ken 4 berdin 0, bai? Hemetik ateratzen dugu x berdin 0 bikoitza, eta hemetik x karratu berdin 4, beraz x berdin erro 4, hau da, plus minus 2, vale? Eta hortik beste bi emaitzak. Vale? Beraz, modu desberdinetara egin daikegu. Bebai jarraitu aldugu ekuazio bikarratuen prozedurarekin, baina nik uste dut kasu honetan komplikatzen dugula. Kasu honetan, biderkagai komuna 3x berbi, bider x berbi gehi 25 bardin 0. Biderketa baten emaitza 0 bada, biderkagairen bat 0 da, beraz dekogu 3x berbi bardin 0, eta x karratu gehi 25 bardin 0. Vale. Lehenengo ekuaziotik ateratzen dugu bider x berbi berdin 0 bada, kontuz 3 hau ez du ezertarako, ez deko eraginek emaitzan. Pentsa daikegu x karratu dala 0, zati 3, beraz 0. Bai, hau da 0. Beraz, emaitza da x berdin 0, eta bikoitza x karratun dagoelako x bider x. Bai, beraz, bi soluzio. Soluzio bakarra, hobeto esan da, baina bikoitza. Eta bigarren ekuaziotik, x karratu gehi 25 berdin 0tik, daukagu x karratu berdin minus 25, beraz, x izango da erro minus 25. Errokizuna negatiboa denez eta berretzailea bikoitza denez, hemetik ez dekogu soluzio errealik. Beraz, geratzen jakun emaitza bakarra da x berdin 0. Hurrengo apartadoan, 6x berlau ken 112, bakandu egingo dugu x berlau, beraz, 6x berlau bardin 112, eta 6 berlau 112
zati zazpi. Beraz, x ber lau berdin 16, egiten badugu x dala lau erro 16, bi emaitza lortzen duguz, x berdin bi eta x berdin minus bi. Bueno, D apartadoan daukagun ekuazioan agertzen dira hiru gai. Agertzen jaku gai askea, x ber bi eta x ber lau. Olako ekuazioak identifikatzen duguz ekuazio bikarratuak bezala. Planteatzerakoan zelan ebatzi, zuetariko batzuk pentsatu alduzu, faktorizatu ingo dugu, faktorizatzen dugu Ruffiniren bitartez, 0, minus bederatzi, 0 eta hogei, eta hasten gara erroak bilatzen. Posiblea da, gertatzen da batzutan ez dugula lortzen emaitzarik. Gogoratu, Ruffiniren bitartez lortzen duguzan erroak edo kasu honetan ekuazioaren soluzioak izaten direla beti zenbaki osoak, bai? Ezinezkoa, edo oso zaila izango litzateke aurkitzea soluzio bat, zatiki bat dana, bai? Egon daitezke infinito, ez? Edo are gehiago, izatea soluzio bat, erro bat, adibidez erro bi, orduan, bakarrik faktorizatzen dugunean, bakarrik aurkitzen dugu soluzioak, aurkitzen dugu soluzioak dira zenbaki osoak. Beraz, batzutan ondo gauzatzen da, eta beste batzutan ez dugu lortzen emaitzari. Beraz, ekuazio bikarratuekin errezagoa da jarraitzea ekuazio bikarratuen prozedura. Orduan, helburua izango da aurkitzea edo bihurtzea ekuazio hau bigarren mailako bat. Eta zelan egiten dugu? Aldagai aldaketa baten bitartez. Hemen idatzi dugu. T x karratu dala, eta orduen t karratu izango da x ber lau. Aldagai aldaketa honen bitartez bihurtzen dugu ekuazio bikarratu bigarren mailako ekuazio. Baina ja ez dugu lan egingo x aldagaiarekin baizik eta t-rekin. Beraz, kasu honetan, x ber lau bihurtu da t karratu, bederatzi x karratu bihurtu da t, gehi hogei. Hauze da gure bigarren mailako ekuazioa. Hau ebasteko, betiko moduen bigarren mailako ekuazioa erabiliko dugu. Beraz, t izango da bederatzi plus minus erro. Bederatzi karratu, minus lau bider bat bider hogei, zati bi bider bat. Beraz, bederatzi plus minus erro larogeta bat ken larogei, zati bi. Beraz, bederatzi plus minus erro bat da, zati bi. Eta hemetik lortzen duguz bi soluzio. T azpi bat berdin bederatzi gehi bat amar zati bi bost, eta T azpi bi berdin lau. Garrantzitsua, idaztea, ze aldagai gagozan bilatzen. Idaztea haute, hau askotan astu egiten jaku, ez dugu idazten. Eta orduen gero, errakuntzak hortik datuz, pentsetan dugu lortzen dugun emaitza x dala. Ohituta gagozalako hori egiten. Beraz, garrantzitsua idaztea. Hau dala T. Beraz, T azpi bat eta T azpi bi. Orain, bigarren mailako ekuazioen bitartez emaitza lortu dugula, orain egin behar duguna da aldagai aldaketa desegin. Beraz, x karratu t izan bada, orduen x izango da erro t. Baina, berretzailea bikoitea denez, bi soluzio ekiko duguz. Beraz, idatziko dugu. T azpi bat, alde batetik bost izan da, eta T azpi bi izan da lau. Beraz, x izango da plus minus erro bost. Eta hor dekoguz, bi emaitza, bi soluzio. Eta bestea izango da x berdin plus minus erro lau. Edo, azken baten, x berdin plus minus bi, edo gure badugu idatzi, x berdin bi eta x berdin minus bi. Eta bestaldetik dekogu x berdin erro bost eta x berdin minus erro bost. Beraz dekogu bat, bi, hiru eta lau soluzio.